Itxaropen surtristuraren aurrean izenburupean ospatu zuten 100 gora lagunek osasun pastoraltzaren bazarra. Patxia Izpitartaren harrera itzen ondoren, Monferrando gotzainak bertaratutako egiten duten lan garrantzitsua azpimarratu zuen. Artatzen dituztenen sofrimendua eta gaixotasuna hurbiletik jarraitzen dutela azpimarratuz. Ostean, Izaskun Andonegik bere gogo eta interesgarriak partekatu zituen. Katedralak bakearen aldeko kontzertua aterpetu zuen, biktimei begirunea azaldu eta bake eta bizikidetzako etorkizun baten aldeko itxaropenezko deia egiteko. 400 pertsona inguru izan ziren ekitaldi honen lekuko non Tatiana Somoil, zuzendari eta biolin jolearen zetan, bihotzak batu eta oztopo kultura gainditzeko gaien hizkuntza unibersala da musika. Zabalik dago jada seminarioan ospatuko den Elizbarrutiko laikoen topaketan parte hartzeko izen ematea epea. Jardunaldia maiatzaren 18an larunbata ospatuko da. Laikoak bokazioz misiora deituak lelopean topaketa honek bategite eta azkunde espiritualerako gune izatea du helburu. Informazio guztia Elizbarrutiaren webgunean aurkituko duzu. Baita izen emate horria ere.